Nafarroako zigor betearazpeneko eta justizia errestauratiboko zerbitzuak gure gizartea seguruagoa eta kohesionatuagoa egiten du. Delitu bat egiteagatik zigorra jaso duten guztiak ez dira espetxera joaten. Pertsona horietako asko kepaia askatasuna kendu gabe betetzeko aukera ematen du legeak, berrerortzea saihesteko eta komunitateari onura emateko neurrien bitartez. Gure helburua da segurtasuna, justizia eta deliturik gabeko bizitza sustatzea. Ikus dezagun hurbilagotik nola lortu helburu hau. Nafarroako gobernuak zerbitzu honetan elkartu ditu zuzenbideko, gizarte laneko eta osasuneko profesionalak epaileekin eta epaitegiekin batera lan egiteko eta orobat epaiak legeak ezarri moduan betetzeko. Izan ere, legeak nahi du betetze hori denon segurtasuna hobetzeko baliagarria izatea, gizarteratzeko mekanismo eraginkorrak erabiliz. Uste dugu, gizaki oro kaldatzeko ahalmena dugula, eta ezarritako zigorra betetzeko moduak lagundu behar diola delitu egitera eraman duten faktoreei aurregiten, ez haiek kronifikatzen. Bestalde, espetxeratuen gehiengoa gizarteko esparru behartsuenetatik dator. Bidegabekeria estrukturalaren ondorioa da hori, bai eta delitugintza, espetxea eta gizarte bazterkeriaren arteko gurpil zoroaren erakusgarria. Hori gainditzeko, pertsona bakoitzeko plan bat prestatzen dugu. Aldi berean, komunitate osoaren kohesioa eta segurtasuna hobetuko dituena. Gure helburua da muturreko kasuetan bakarrik sartzea jendea espetxean. Kasu hauetan, nahi dugu askatasunez gabetutako pertsonek zigorra erregimen irekiko zentroetan betetzea, ez zentro itxietan. Hau da, ikuskatutako askatasun erregimen bat izatea, segurtasun ebaluazio egokia egin ondoren, bizia esparru natural, familiar, sozial eta lanekoan egiteko. Pertsona horien eskura jartzen ditugun jardueren eta programen xedea da, agian izan ez dituzten aukerabideak eskaintzea. Disziplinarteko lantalde batek, gizarteratzeko eta laneratzeko ibilbide bakoitzaren jarraipena egin behar du, pertsona bakoitzaren aurrerapenak ebaluatuz eta behar duen laguntza emanez. Lankidetza honek oso eragin positiboa du, dela konfiantzan, dela segurtasunean eta funtsezkoa da programak arrakasta izan dezan. Ez da bakarrik egiteko bidea. Anitz dira bide hori egiteko behar diren eskuak eta, egia esan, Nafarroan baditugu. Erakundeak, gizarte ekimeneko entitate oro, gure komunitateak aski ongi erakutsi du gai honetan konprometituta dagoela eta gure lana da konpromiso hori sendotzea eta handitzea. Zigor guztiek bukaera eguna dute eta preso dagoena aske geldituko da noizbait. Gure lehentasuna da zigor hori bete ondoren deliturik gabeko bizitza izatea. Honelaxe egiten du lan, Nafarroako zigor betearazpeneko eta justizia errestauratiboko zerbitzuak guztion segurtasunari laguntza emanez eta gizarte heldu baten berezko balio hauek abia puntu jarriz. Kaltea konpontzea, erantzunkizuna, justizia soziala eta kohesioa komunitate moduan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.